Eskerrik asko. Bueno, ahotzenea aurten 9. urtea, badakizuenez literaturari eta musikari eskainitako plaza. Gu geuk sortzaileen plaza deitu genituen, baina gaur egun gune guztiek osatzen dute sortzaileen plaza horiek osatzen dituzte. Ahotzenea azken urtetan batez ere orain dela urte bi aldatu zen eta nahikotxo hasi da. Espazio biak, literatura eta musika edo solasaldiak eta zuzenekuak, zehatzago esateko bereizi genitun, eta harrezkeroztik nahikotxo hasi da. Aurten 120 aurkezpen izango dira eta 3 tailer. 120 horietarik, 50 izango dira solasaldien gunean, alegia gehienak izango dira literaturakoak, baina baita batzuk ere musikakoak. Iaz eraman genuen solasaldien gunea Landako Barrure, da egia esateko oso esperientzia positiboa izan zen guretzat, eta aurten hor jarraituko dugu. Iaz bezala Edorta Jimenez, Garazia Arrula egingo dituzte literaturako elkarrizketak, eta Leire Palaziosek eta Julen Azpitartek musikako elkarrizketak. Horretaz gain, iaz sartu genituen aurkezpen guztietan, literatura aurkezpen guztietan, irakurketa musikatuak, eta iazteko oso arrakastatxoak izan ziren, eta aurten ere izango dira, iazko irakurleak egongo dira, Amaia Ruiz eta Amaia Irazabal aktoreak, Ane Artaitze arpajotzaileare bai, da aurten gainera egongo dira Mikel Uraken kantautorea eta Maria Uriarte berabe, esataria aritua da, adibidez Euskara jendea dokumentalen ofekoa hotza egin zuen, eta horiek arituko dira irakurketa horietan. Musika espazioan 70 kontzertu izango dira, hor betiko moduan, denetarik, pop, rock, metal, denetariko kontzertuak izango dira, musikari batzuk ibilbide luzeko musikariak dira, eta beste batzuk ziberriak. Aldaketa nagusia, tokiz aldatuko gara, iaz arte erabiltzen genuen Orubean etxe bizitzak eraikitzen hasi dira, da orduan joango gara Landako ondoko lorategira, hasieran bezala. Hor, karpa txiki bi ezarriko ditugu, eta pixka bat formatu aldatuko da. Baina gu bagenuen gogoa aldatzeko, izango da txikiagoa, baina hurbilagoa. Eta, zentzu horretan berreskuratuko ditugu kontzertuen aurretik aurkezpen laburrak. Eta aurkezpen horiek edo elkarrizketa labur horiek Leire Palaziosek eta Julen Azpitartek egingo dituzte. Eta, hoize da dana. Eta hain Plateruenaren txanda da.